Andoni Ortuzarrek aukera bat emateko eskatu die Donostiarrei. Bere ustez, hiriak aldaketa behar du. Lau urte galdu dira, gaur egun geldirik dago, eta izagirrek gatazka eta autoritarismoa ekarri du. Jeltzaleen presidenteak dio lau urteko esperimentua nahikoa izan dela, eta alderdi osoa dagoela batuta Donostian irabazteko helburuan. Hiri zoragarri hau esnatzeko, bestelako Donostia egiteko, hori da alderdi osoaren apustua. Donostia guretzat da lehentasun bat. Eneko Goia Donostiako hautagaiak hiri horretan EAJ irabazle jartzen duten inkestak aipatu ditu. Inkesta horiek ez omen ditu sinisten, baina egia bihurtzeko helburua dauka. Aukera paregabea daukagu, benetan datorren 24ean berri on bat izateko. Baina ez berri on bat Eusko Alderdi Jeltzalearentzat, berri on bat hiriarentzat. Goiak dio hiri integratzaileagoa behar dela eta ez alderdikoia. Eta bere ustez, EAJ da aldaketarako tresna bakarra.